Nuestro siguiente ponente es Iván Álvarez Arguiñano. Él es graduado en Física e Ingeniería Electrónica y actualmente está trabajando como programador en una empresa de Big Data pequeñita pero matona. Además, le encanta definirse como una fuente infinita de curiosidad. Me siento muy identificada. Nos trae la charla Plastikoa, aingeroa edo deabrua. Txalo bero bat. Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Hasteko galdera batekin prestatuta ikusi nahi zaitut, eta? Zer da hau? Jende inteligentea hemen, Zerezko poltsa, paperezko poltsa. Nork uste du poltsa hau ekologikoa denik? ¿Quién piensa que sea ecológica la bolsa? Arriba, arriba, sin miedo, va! Bueno, nahiko gente, nahiko gente, etxale 20 pertsona eskola altxatuta ez dakit. Vale, bigarren galdera. Zer da hau? Beste poltsa bat, baina ez da berdina, no? Kolorea pinta un poco ezberdin. Hau plastikozko poltsa bat da. Jartzen du hor ez dakiz berde, baina plastikozko poltsa, sin más. Ekologikoa bai edo ez? Ui. 5 pertsona, 7 pertsona. Pues justo hau zen nik pentsatzen nuen berdina. Paperezko poltsak, plastikozko poltsak, baino ekologikoagoak o planetarentzako hobeak zirela. Eta justo horri buruz, batez ere hondakinen asuntuagatik. Guztiok ikusi dugu ozeano barean dagoen plastikozko uhartea, dagoela hor plastiko pila bat, botila pila bat, gauzak hor, uarte batean, eta formatu da uarte bat horrekin. Edo dortokak ito egin direla poltsekin, edo zerbait jandutelako horrelako gauzak, edo zuaitz batean mendian, horrelako zait, plastiko poltsak hor, tirauta, o lo que sea. Denok ikusi dugu horrelako zerbait, orduan. Nik uste nuen hori, plastikoen hondakinak naturarentzako problematikoak zirela. Eta horri buruz hitz egiten nuen nire lagun Rubenekin pasaden egunean, esaten nion, karo, nik uste dut, plastikozkoak txarragoak dira planetarentzako, no seke. Eta Rubenek esan zidan, bai, baina, zeren eta plastikozko poltsak ez dira degradatzen praktikamente, milaka urte hartzen dute degradatzeko naturan, eta paperezko poltsak naturan urte batean degradatzen dira. Orduan, naturan geratzen banda bendian o lo que sea, urte bat versus 1000. Hobeto, no? Baina, zabortegi batean erortzen badira, normalena, ziurrenik, segun paisa, baina, zabortegi batean ez dago argirik, barruan digo, fuera bai, klaro. Eta ez dago oxigenorik. Orduan, bakteriok ezin dezaketekin beren asuntua. Orduan, hau ez da degradatzen, eta hori ez da degradatzen ez da ere. Eta horrek espazio gehiago hartzen du, orduan, zabor gutxiago leku berdinean. Orduan, eta nik esan nio, bale, Ruben, baina hori sortzeko landatu behar dira zuaitzak, berreskuratu behar dira basoak, horrelako gauzak, eta hori positiboa izango da, no? Naturarentzako, digo jo. Eta Rubenek berriro esan zidan, vale, sí, pero... Zeren eta, zuaitz autoktonoak landatzen badituzu eta erritmo zuzenean landatzen badituzu, ez gehiegi denbora oso txikian, perfecto, ez dago inoelako arazorik. Baina zer gertatzen da, dirua hortik badago, eta, zur gehiago nahi dut denbora berdinean, edo zuaitz gehiago espazio berdinean, eta horrelako gauzak, baliteke, Euskal Herrian adibidez gertatzen da, landatzen direla pinuak eta landatzen direla eukaliptoak. Ez dira hemengoak, baina landatzen dira, zur gehiago ematen dutelako, azkarrago azten direlako, eta bar. Eta ez dira autoktonoak, orduan, baliteke sortzea, beste landare batzuekin arazoak, baliteke sortzea animaliekin arazoak, inkompatibilitateak, eta bar. Eta gero gainera, gehiegi, azkarregi landatzen badugu, badago arriskua zorua hiltzeko, entre comillas, bale? Nutrienteak galtzeko, landare gehiegi oso azkar sartu ditugulako zoru horretan. Orduan, kontuz ibili behar gara horrekin. Eta gero gainera, esan zidan, para rematar, paperezko poltsa bat sortzea, plastiko poltsa bat sortzea, baino kontaminagarriago kutsakorragoa zela. Eta jo esan nion, Ruben, nola esango didazu paperezko poltsa bat
egitea kontaminagarriagoa dela, que me estás contando? Eta, efectivamente, horren karbono aztarna 5,5 kilogramo karbono dioksido dira, osea, 5,5 kilogramo bota behar dira hortik hori sortzeko, eta plastikozko poltsarena 1,6, osea, 4 aldiz gehiago kontaminatzen dugu paperezko poltsa bat sortzeko. Karo, nik geratu nintzen a kuadros, digo, ¿qué me está contando este hombre? Eta, karo, hau ulertzeko ezin dezakogu bakarrik kontua izan hondakinen asuntoa edo bakarrik kontuan izan ekoizpenaren asuntoa. 5 etapa izan behar ditugu kontuan. Lehenengo etapa, materialak lurretik lortzea, kasu horretan zura, eta kasu horretan petroleoa ateratzea lurretik eta errefinatzea. Orduan, lehenengo etapa horretan, honen inkonvenienteak izango dira, segun eta nola ekosistema suntxitu egin behar dela, frackina nahiko famatua da, eta famatua precisamente ekosistema suntzitzeagatik, gerrak, plastikoa lortzeko, oie, eske justo hemen daude pozoak, no seke, bueno, vale. Eta gero hemen, aipatu duguna, gehiaki landatzea, orkoak ez diren zuaitzak landatzea, eta Amazonas deforestatzea gehiago landatu alizateko, gauzak daude ahi, bueno, a ber, orduan, lehenengo puntua ez dakit nori eman, batari edo besteari, bakoitzak pentsatu, eta niretzat empate da, más o menos, porque, gero, bigarren atala, oie, badaukagu zura, badaukagu plastikoa, zer egiten du horrekin, boltsa batean bilakatu, transformatu. Eta hor bai, puntua plastikoarentzat, lehen esan dugunatik, honen karbono aztarna 4 aldiz handiagoa da, eta gainera papera sortzeko prozesua komplikatuagoa da, eta ura gehiago kontaminatzen da, eta airea ere gehiago kontaminatzen da. Osea, zuretik hori lortzeko, edo plastikotik hori lortzeko. Bakarrik, aislau. Gero, behin eta poltsa mundu errealean existitzen den, oie, zer egiten dugu poltsarekin, existitzen da, baina fabrikan dago, ez que muy lejos. Orduan, ekarri behar dugu, eroskira edo supermerkatura. Hori lortzeko, garraiatu egin behar da, kamioi batean, horrelako zerbait. Eta, poltsa horiek, nor sartu ditu plastikozko poltsa milaka kajoi batean, etxean, en la cocina? ¿Quién ha metido 800.000 bolsas de plástico? Ahí, venga, taca, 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 taca. ¿Cuántas de papel? No tantas, 1, 2... Ez dira inbeste sartzen, espazio gehiago hartzen du paperezko poltsa batek, eta gainera 4 aldiz, 7 aldiz, gehiago pisatzen du. Orduan, kamioiak konbustible gehiago erre behar du, leku berdinera iristeko. Orduan, hor ere, kontaminazio gehiago sartzen ari gara, fabrikazio ostean. Orduan, bigarren puntua, plastikoarentzat, tamaina eta pisuagatik. Oie, badaukagu poltsa eroskian, zer egiten dugu poltsarekin? Erabil behar dugu guk poltsa, ezta? Orduan, 3. puntua, erabilgarritasuna. Nori apurtu zaio paperezko poltsa bat? Nori apurtu zaio plastikoko poltsa bat? Vale, bueno, vale, hemen jendeari askori apurtu zaizkio, vale, perfecto. Baina normalean asko zerrazagoa da paperezko poltsa bat apurtzea, bustitzen bada apurtuko da. Pisu gehiago badarama apurtuko da. Eta apurtzen bada ezin dugu berriz ere erabili. Orduan, hemen 3. puntua, plastikoarentzako baita ere, berrerabilgarritasunagatik. Eta oso garrantzitsua da, gauza bat, behin eta berriro erabiltzen baduzu, bere karbono aztarna txikitu egiten da erabilpen bakoitzagatik. Orduan, 3. puntua ere, plastikoarentzat. Oie, bale, erabili dugu, no seke, bale, perfecto, eta orain ze gertatzen da, hondakin horrekin. Oie, sortu dugu poltsa bat, apurtuta dago, lo que sea, edo, hau, eta hori, lekuren batean bota behar dugu, horako zerbait. Eta hor, bai, Victoria aplastante paperarentzako. Plastikoa oso problematikoa da, esan dugu, zabortegi batean bukatzen badute, inkluso plastikoarentzako agian puntua izango litzateke. Baina naturan bukatzen badute, hori, dordokak hiltzen dira, uharteak sortu daitezke, gero ozeanoetan bukatzen badute mikroplastikoak botatzen dituzte ozeanoan, gero arrainek jaten dituzte mikroplastikoak eta guk jaten ditugu mikroplastikoak, orduan naturan geratzen bada plastikoko poltsa milaka urte bilatuko egongo da hor naturan, osea, sekulako problema da. Orduan, hondakinen asuntoagatik bakarrik, baliteke, Victoria osoa paperari ematea, bueno, hori agian bakoitzak pentsatu beharko du. Oie, Iban, baina orduan, zein da soluzioa edo konklusioa, edo zer? Niri galdetzen badiatzue, oie, poltsa hau ez dago txartu. Hau ez da
telazko poltsa bat, hau plastikozko poltsa bat da, kamisetak bezala, poliester, nailon, horrelako zerbait, plastiko bat da, baina, oie, tela antzekoa, hainbat aldiz erabil daiteke, hori da garrantzitsua, ez da apurtzen, orduan, niri galdetzen badiatu ze, honelako poltsa bat, plastikozkoa, zergatik plastiko karbono estarna txikiagoa daukalako paperak baino, edo algodoia ja, joten bagara algodoia ja, karbono estarna sekulako handia izango litzateke. Epa. Baina zer da hemen, garrantzitsua, zer da hemen etxera eraman behar dezuena. Bakoitzak bere, dauzkan ideia edo jakin dakien gauzei buruz, bere Ruben partikular horrekin hitz egitea, eta esatea, oie, Ruben, nik uste dut, hobe dela plastiko. No, nik uste dut papera, porque no seke. Eta kanpoko ideia horiek akritikoki erosi beharrean, papera hobeto, plastiko hobeto, lo que sea. Bakoitzak bere buruari galderak egitea dakienari buruz. Eta hori zen, gaurko garrantzitsua. Mila esker.